datorren hogeita maikean, armada aliatuek, ondo kolokatu behar du, armada aliatuek, Espainiarrak, Ingelesak eta Portugaldarrak herri hau suntsitu zutela, etxeak erre, jendea torturatu, herritarrak asasinatu, emakumea bortxatu, lapurretak egin, eta baita ere, 10 urte beteko dira, sarraski honen oroimena berreskuratzeko jaio zela gure elkarte hau, Donostia Sutan 1813-2013. Naiz eta gure ustez, jendeak beste erabatetara hasi den ikusten gertatutako sarraskia, hemen gaude eta jarraituko dugu, ahal den jende gehienak jaso dezan mezua. Mila esker etortzeagatik eta hasi egingo gea. Lehenengo kokatuko dugu gaia. 1789an, Frantzian iraultza potente bat ematen da. Liberté, egalite eta fraternité. Askatasuna, berdintasuna eta anaitasuna. Eta Europaruntz zabaltzen joango dira bere leloa eramanez. 1794an, Getariako batzar nagusiak erabaki bat hartzen du. Espainiar erresuma zapaltzailetik independienteak izango garela. 1795an, Espainiar armadak Frantziarren erasoa eutsi ezinik, ihes egiten dute Ebro ibairuntz, hiria babesik gabe utziz. Montzei generaleren eskutik, 90 frantziar soldadu sartzen dira Donostian. Ez dute resistentziarik aurkitzen, herriak ez du Espainiaren menpe egon nahi. Independentzia nahi du, eta Frantziako iraultzak hori emango diela uste du. Maiatzaren 10ean, udaletxe zarrean elkartuko dira, alde batetik Gipuzkoa eta herriko agintariak, Jose Romero aldun nagusia, Aldamar diputatua, Jose Bizente Mitxelen alkatea, eta herritar multzo bat. Eta bestetik, Frantziako mendebaldeko armadako burua den Montzei generala. Eta mai gainean, erreibindikazio hauek. Gipuzkoa eta Euskal Herri guztirako independentzia, eta herritar aske moduan gure ohiturekin eta askatasunare.
Uda giroan Donostia zen, leku ederta aparta, orain hiritar guztiak hortxe, odolez eta botata. Hirian sortu diren honetan, sartu duten zalaparta, erabiliak dituztelako, arpoiak eta ezpata, orea mantendu nairikan, tiraka eta tiraka, naiz eta batzuk orain nahi duten, hemendikan egin hanka, naiz eta batzuk orain nahi duten, hemendikan egin hanka. Soldaduak ikustean, lehiora atera ziren herritarrak. Pozez, bi baka eta txaloka hartzera, baina militarrek haserre bizian balak bota zagurtu zuten herritarra. Ikaragarria izan zen gaua, sufritzen ari ziren pertsonen haiena, beste gauzarik etzen aditu gau osoan. Soldaduek emakumeak lehendabizi bortxatu, gero jipoitu, ondoren zaunditu eta azkenian hil egiten zituzten ankerkeria azetzeko. Herritar asko eta asko zijoazen herritik kanpora, noraezean, erdibiluzik, zaurituta eta jipoituta, eta jende asko ari da egunero hiltzen. Hartutako jipoi, zauri eta tratu txarren ondorioz. Ia zegoen bortxatu gabeko emakumerik, militarren biztatik aparte komunzuloetan gorde edo teiatuetan geratu ez zirenak, biolatuak izan ziren. Auzotarrak sua itzaltzen ahalegindu ziren, baina alperrik, ingelesek eta portugesek harrapatzen zuten herritarrari tiro egiten ziotelako. Erasoa grabatzen ari dela. Bai. Hiria erabat suntsituta dago.
Hondakinez beteta, oso jende gutxi dago bertan, 300 lagun baino ez. Udaletxeak abuztuaren 31ko eta hurrengo egunetako eraildakoen kontaketa egin zuen 1600 herritar. Irailaren 9an, frantziar militarrak errenditzen dira eta preso hartzen dituzte aliatuek, baina ohore moduan bere armamentu guztia soinean dutela, desfilatuz onartzen diete hiritik ateratzea. Irailaren 19an gaude. Hiria zaintzen duten agintari militarrek, hiritar gutxi horiek bildu eta Kadizeko konstituzioari zin egitea beharko dituzte. Baina 300 persona gutxi doike eta Donostiaren parte diren Altza, Zubieta, Igeldo eta Adunako herritarrak ere ekarriko dituzte ospakizun horretan parte hartzeko. Hala nola, kargugabetu eta zigortua dagoen alkatea, Jose Vicente Michelena, bera izan dadin hiritarren ordezkaria. Plaza berria suntsituta dagoenez, zin egitea San Vicente elizan egingo da. Hernaniko udalak emandako 12 kandelen argipean. Meza nagusiaren erdian apaizak berak irakurriko du delako konstituzio hori eta meza amaitutakoan jendea plaza zarrean bildu eta hantxe egingo dute irakurketa publikoa. Tamaina honetako gehiegikeria hilabete batzuetarako baino ez. Izan ere, 1814an Fernando Zazpigarrenak estatu golpea eman eta absolutismoa eta inkisizioa ezarriko dituelako konstituzio hau bertan bera utziz. Bai iraultzarekin, bai absolutismoarekin, herri hau beti norbaiten menpe izan da. Eta oraindik ere horrela jarraitzen dugu. Kanpotik agintzak, inposaketak eta aspalditik eta hainbatetan aldarrikatutako askatasuna lortu gabe. Absolutismoan egindakoa egin behar da epaitu, 300 lagun baino ez herrian eta gaituzte gogaitu. Abestuko ditugun bertso hauekin salatuko dugu abuztuaren 31an egiten den ospakizun militarra. Gauza bat, doinua ezagutzen duzue? Bueno, hau nahiko luzia da, baina 6 puntotera etxita dakau. Aizea dator. Hor, bi abaldi eta gero azten da. Vale? Bueno. Aurten berregun da arrunte guztizutela dirrindu zute